helmuga zein da? Helmuga bidea da. Esango nuke neuria dela, baina seguru Kirmen Uribek edo idatzi duela. Bueno, jende asko esan du, baina ez dago gaizki gogoraraztea. Zer da gozatu behar duguna? Bidea, egiten gabiltzena momentu, Aritz eta Joseba, egiten ari zareten bidea. Luzea. Beste, Miluzen, 13. saioa. Momentuz errekor guztiak aportuta, gure ondarruko bi mutilek. Zemoz? No. Ondo, 1974 euro eskuratuta. 13. suerte ona, ez? Txarro ez igual, Bai, ona. Kontuz. Amairu onara. Joseba, Sizilian gastatzeko dirutxue bai. Listo, ja. Bai, ja, dirutxue ibiltzeko bai. Aritz, fatxadarako oraindik ez, eta obrak aislamientu eta pinibire eta... Bai, horreinik ez aiatzen, hori oso garaztitzen. Baina denazuk ere zuzu ordainduko ba, izango da bakoitza bere zatitxo bat, eta? Aparte. Bai, Ero zangotzen. Berara gaina presidentie, fatxada. Ez, ja. Kontuz. Botain jabe. Ongit, botain dabe, egunero Miluzen dagoelako. Noski ba. Lanetik ere esan diguten, laster, zeuek botatzekotan direla, beti hemen zauzielako. Bai, agur bat eura, nire... Bai, ez da, eta agur bat eta barkamena, ez da? Agur bat, hau oso garrantzitsue da, besteak beste, propaganda egiten ari zaretelako. Ze argiak zareten eta ze lekuetan. Ze lankide hona dituzte. Nien eta hori. Eta nire ikaslia ibe aprobetxan eroten, muso handi bat da nahi. Oso ondo, lankide eta ikasle guztiei, kaixo esan da, hemen ditugu gau guztietan, orduan zuek lasai egon, egunen baten joango dira. Bueltatuko dira. Hau pasuek ongietorri. Iraitz eta Joseba bezalde Azkoititik. Ondo? Gabon, ondo. Hirugarren saioa gurean, dagoeneko final bat ere jokatu dugu. Badakigu Sakura gerturatzea zer den. Bi erantzun zuzenen faltan geratu ginen. Momentuz, 280 euro irabazi ditugu. Horrekin, Porta, WhatsApp taldean esan zenuten, 22 bat lagun. Afaitxo bat, itxeko mon bai. Bestela bitxo zagardoteire, o... Bai, Joseba guztut beti egiten dela plan horren alde, Gehiago nahi du, dirua guk eta gero gainontzekoi... Osarka da bana eta kito, ez da? Ondi gutxi da. Ba, Iraitz, arroz mordo bat eginda 22 lagunentzat. Hori merkideek. Hori baitzen zuen espezialitatea. Gero langostinoa beharrean oi asko pixka bota eta kito. Bueno, aldela, gaur, Zakuaren bila, bai, ez da? Animo, bikote. Ba, Kerman eta Aimar, gure lehiakide berriak, Kerman, unibertsitateko lagunek, sari, Bai. Ja, 2 urte goaz batea, eta... Aurrek urtin batera bizitzen, Aimar. Gela berdinean, eta egun guztia batea, así que... Kerman, ondi zatoz? Ni Legazpitik. Legazpitik zatoz zer ikasten zabiltzie? Biologia, bik. Bueno, ondo, ederra? Nola doa? Bueno, badoa. Badoa. Eskubalaira jolaztezu? Bai. Zetaletan? Legazpikon lasaie. Laterala gitxienez, altura horrekin. Oin pivote, baina bai. Oin pivote? Bai. Eneuke nahi izango bai, defentsan. Eta erasoan eta... Eta dantzataldien be bai, Kerman? Bai. Non? Legazpino bai, Korosti dantzatalden. Oso, no, orduan basabiltz gauzak egiten. Aimar, zu entrenadore, Ez. Ez, eskualoian entrenadore. Eskualoian ibiltzen nintzen. Oso, no. Bale, hemen daukagulako jarritxe. Eta bestak beste, dirutxue lortuta lagunei bisita bat Erasmusen? Bai, Kermani, justo. Mexikora doala eta... Nik bidaia ordaintzeko, a ber... Oso, no batek bidaia ordaintzeko eta Mexikoa. Mexikora? Bai, hiriburua. Mexikoa. Deseándole, buena suerte acá, Miluze. Ongietorri. Se txartau, ongietorri Miluzera, Ándele, va, Miluze, hazela, va, Nik uste dut ilaski izan dela Alkondara. Izan da Frida Kahlo. Tropikoltasunak iretsi zaitu. Espiritu de Frida, bueno, Oso, no. hartu nau. Ez da pasako berriro, lasai. Hasiko gara, eta bentxe, Japonia, Ingalaterra, bidaia hartze kontuei buruz berbetan egon gara, Alemania, Irlanda, Frantzia eta Italia. Bidaiak beti dira, amezten ditugun gauzak zalantza barik. Herrialderen mator, aukeratzeko, Aritz, botoi bat badakozu, botoi magiko bat, nora jongo ziateke? Japonia, Japoniara, Zu? Nik jun ez da baina, ez jun Frantzia. Begira, ándele, beste bezu zola darri bat. Ba, oso politxe da. Ena konpontzen ondo eurak. Ba, oso politxe da, oso ondo esaten da, oso ondo edaten da. Haupa, Aritz, hasiko gara, denpora. Espraga, Eskito, Kyoto eta Kitxo. Kyoto. Japonia. Hemen txintxinez, hemen prost, esan behar dugu. Alemania. Zintxani eskatu dizkiot herrialde hau bizitatzeko gomendioak. Japonia. Ez du hile urdinduta, baina munduko pub zarren aurkituko duzu hemen. Irlanda. Europako Unibertsitate zarren ordea hemen dago. Ingalaterra. Italian. Maider Bristolera joan da ikastera, bizitan joan beharko dugu, nora? Inglaterra.
Neuschwanstein kastelua bisitatu genuen ikasbidaian. Alemania. Ti amo, esaten dugu hemen, ulertzen? Italia. Gaur bazkaltzeko arrain frigitua patatekin. Frantzia. Inglaterra, fish and chips. Fish and chips. Fish and chips. Ti amo. Ti amo, Joseba, frantziarrak ez, baina italiarrak. Horreko beto. Estimatze ditugu. Sicilia. Baita puntuak ere, 70 denera, oso ondo. Ez diazu egingo zauzirik atzen egon nahi, italiara zozten dugu hitz egiten Nik, duzu. zoragarri, ikusten? Bueno, iraitz, Joseba, venga zegoentzate botoi magikue. Nora joango zinatekete. Falta zatena, Japonia. Bai, Japoniara beste guztietan bai. izan zara? Bai. Bai, Joseba, zu? Italiara jongo nitzeka. Bai, ez da? Institutun jongo nitzen da oso ondo ibili nitzen, así que... Hau uste nuen esan hartzen da, joan izan institutuan da, enaiz gogoratzen, orduan, itzuli nahi dut. Iraitz, Joseba, egingo gara, Bai. guazen denpora. John Smith izeneko 30.000 pertsona aurki ditzakezu hemen. Ingalaterra? Marie Curie'k Polonia aurkitu zuen, baina ez zen Polonian hil. Alemania. Frantzian hil zen. Urdurinago, Fuji mendia igo behar baitut. Japonia? Japoniaz gain, bada Europar batasunean ez dagoen norbait hemen. Irlanda. Inglaterra. Amelie filmean zoragarri ateratzen Frantzia? da. Orain, autogidari zara, bere garaian hemen izan zarelako asmatzaile. Alemania. Hemen divertitzeari kraik esaten diote. Alemania? Irlandan, turraren eskenatoki nagusia da. Frantzia. Ilegorria naiz, baina naiz bertakoa. Irlanda? Bai, Sartu da. Azkenare sartu da, eta untauta lehenbiziko datu hori, Ingalaterran John Smith izeneko 30.000 pertsona, Polita litzateke, aireportura joatea eta garri. John Smith, dena zure gana, noski. 60 puntu bikote, bikaix! Eta dena aldera sartuta, barkatu, John Smith, hemen dago John Smith, eta denak, epa. Pocahontasen nobizu zan be, bai, John John Smith. Smith. Bai, ez da? Bai. Kerman eta Aimar. Baseguentzat ere erantzun berberak, venga, noragu ez, ametxaten hasita. Ni Japonia. Bai, dano Japoniara, han batuko zari gero danok. Aimar, Ni igual ere, baina bestela Irlandara. Irlanda be Onde ondo, jatorra gora. Bai, ondo. Ba, Kerman Aimar, hasi puntu epilatzen, sorteon, guazen, denpora. Marko amaren bila aritu zen luze, nongo portuan. Italia. Joko onak Euskal Herrian du jatorria, baina ez Joko onok. Alemania. Japonia arrazen. Uste dut Hansel eta Gretel ez direla endaian bizi. Irlanda. Hori da hori dantzarako abilezia, makurtuta ere begira ze bizkor mugitzen dituzten hankak. Irlanda. Osondo. Ez naiz Alemania, ez Frantzia, ez Italia, baina ia dut amaiera. Japonia. Izebak, aitonarenean utzi zuen Heidi urrutire lanera joan behar zuelako. Nora? Japonira. Alemaniara. Pierce Brosnan aktorearen jaiotzaren testigu izan zen. Irlanda. Osondo, mundu hobeto ikusten du. Hori da, bai, Kerman, faltaik egun konbentzimendu pixka gehiago. Irlanda, noski ba, ondo asmatuta, eta beste hiru ere bai, 4 denera, 40 puntu beraz. Nire, klasa! Pierce Brosnan. Bai, betidanik. Bai, 007 agentea. Ez, Remington Steel. Beste pelikula telesail batean. bat egoten zan, Euskal Telebistan gumiek ginela. Remington Steel teles. Remington Steel telesaila, da bera Bai, detektioa zan. Wow. Maitasuna orduen deskubritu duenik. Bai. Esan du Josebak Italiara joan naizuela, italiarrak ez bezala isil-isilik hariko gara orain. Gere asko hitz egiteko baitira. Aritz! Ia gaur. Hartu lekua, ia gaur. Bai, ez da? 13. saioa. gaur. Sorte ona, txarra, zekarriko du, ikustagun, denbora. Marrazen hasiko gara. Vale, lavadori, sekadori, Sekadori, oso ondo. lehorgailua. Baita ere. Ja, aukeratu bat. Imitxoka. Vale, bai, auska nahin borroka egin, Bai. boxeoa, Bai, rina. oso ondo. Dutxi, Bai, ados. vale, dutxi garbitzu, bai, ate korrederoa zelan da. Ate irai, atea ireki, ate Zer da korredera. hori? Dutxan dago zer da hori? Dutxan sartu. Dutxara sartu. Bai, manpari, Bai, manpara. zuzen, oso ondo. Eta azken bat, Venga ba. Oinetaku, boti, asueti lokarria,
Kaltzerdine, kaltzerdia. Ez da izan, nazen esaten. Zer rote da, aritz margozen ari dena? Bota. Uste dut eroglifikoa dela, Joseba. Vale. Zer da hori? Ez da. Ze ariketak zion, ospinetako pepinoa. Zer? Pepinoa, ospinetan. Ez que nik ez da izelakuta zen horren zapatak. Orduan, ez da izen joten. Baina, pepinilloak ziren? Ah, Ze irakurri Ze dut? irakurrizo? ez da, oinetako pepinillo. Ospinetan. Ez oinet. Babatu hori pepinillo zan berez. Oinetako pepinilloa, Bai. segulagoa. Ke ba. Hiru asmatu eta 60 puntu! Hala ere! Ale ere! Igual da errezeta berri bat. Pepinoak oinetakoetan sartu, hartuko dute alako zapore bat, edo. Zaleak, iraiz? Arroza bai? Gutxi. Bai, ez da? Pepinillo gutxi. Tamainan? Bai. Xabe. Txiki. Puntuak tamainan ez, puntuak behar ditugu asko, Asko. Hartu lekua beraz. Joseba, aukera daukazu, zuk ere noiz bait joan nahiko bazenu. Egunen baten. Bai, ez da, dagoela hortxe aukera. Eta az da hila lanean. Iraiz, denbora! Zutabea, pisako torrea. Oso ondo. Gitarra, ukelelea. Gitarra elektrikoa. Bero, Bajua, Bai, eta, basua. bai, zelakue? Baju elektrikoa. Bai. hori bai. Arrazitxo Zuaitza, bat, berretxikoa. Bero, tira, ze perretxiko? Nibel urdina, ez? Bota, Joseba? onjoa. Bai. Oso. Eta azkena. Ia ba. Zer da hori, Joseba, tankerarik hartzen diogu? Bueno, ondo. Aukia, puslea, Bai, bueno, baina zer da? arrautza, Ez. Zer ikusten duzu? zelo. Bai, Zeloa, oso oso ondo. no! Oso ondo. Ui, Ba, esango Zeloa, dizuet, dekorazioan aditua naiz, benetan. Oso modan dau, zelue kanpotik Abai, jartzie posterra egita. Ados. Eta koloretakuta bada, asko lehen hobeto. estali egiten zen, Bai. orain ja, Zelue, ondo. zeloak modan daude. Iraitzen zelue zoragarria zana, esate baterako, poster baterako. Laura, kau pasuek 80 puntu! Ja. Zelorik inbidiarik bat ere ez ondokoi, Zuek ere talentua izango duzu, puntu beharra ere bai, nor da? Biologo trebeak biak, imintzioka eta... Ni. Bai, ez da, Kerman, dantzaria, oso ondo. Hartu lekua, bueno, dantzaria, eskubaloi jokalaria. Gorputza adierazpena, oroar, beraz erabili, arma hori guztiak, guazen ponto bila. Denbora. Giratu, klaksona. Bai? Mozini. Ia, marrazki bat. Lataz, zakarrontia. Ura, Bai, Bero? zer da hori? eizotza. Vale? Oso ondo. Hau. Bigarra marrazkia, Leioa, Ondo, begiratu ondo. kotxea. vale? Bai, zer da hori? Garajea. Bero? Aparkalekua. Bai. Oso ondo. Eta denbora asko azkenerako. Olatua. Sokorrista. Katalejoa. Barkua. Timoia. Bai, eta? Kapitaina. Bero? Edo? Orokorra. Marinela. Vale, Bai, oso venga. ondo! Oso ondo! Hain ondo egin da. Oso fin, eta oso bizkor, ia minutu erdia faltatzen duten oraindik ere. Itxas biologoak izango zaretea kaso? Ba, oaindik ez dugu erabaki baino. Noiz erabakitzen da hori? Urren urtean, ja. Horra urtean. Bueno, Bai. denbora dago, lasai. Ba, oso politxe izango litzateke hori, bai, Txarra ez. Bai. Ondo. Txarra ez. Kolonen antza, Kermanek, Kontuz, doktor. puntu! No. Markagailuak iaia berdinduta, oso ondo. Baleginea egin beharko dute gure lehiakideak aldeak nahi behar dituzte. Badu aritz, eta
Eta gaur bai, Joseba gaur bai. Ia da. Ia. Denbora. Artxandara, Funikulerra. antzekoa, Trena. aurrekoa, Teleferiku. Bai. Oso ondo. minutua, Segundua. Oso ondo. paso. Paso. Dena, Ezer. jaten, Orojalea. bai, oro jalea. Erroa da. Ah, bale. Forma, Izan. bost, 15. Ai! Tira! claro, jan. Bai, jan hortxe erroan genuelako, baina... Diztatan egoan, orduan. Baldiko partez, nahiko fin, ariketa honetan. Bi zuzen erantzun da, 40 puntu! Baize, asko sufritze dute lehiakidek proba honetan, Eta geuk. Garuna zukutu beharrean. Eta geuk bai, iraitz Joseba zeoi begire. Gozatu bai ondo egiten duzuenien. Hori ere bai. Iraitz hartu leko mesedez. Guregatik, Guregatik, egin ariketa honbatetea gozatzen duen dano. Guazen. Sufritu beharrean, guazen denpora. Albako, Dukesa. Bai, hori xe. Zibila, Gerra. polizia, Bota, Joseba? Polizia. berdea, Grisa. zibila, Guardez. Guardia. Guardia. bizikleta, Elektrikoa. bikoa, Bizik... paso. Barkuan, Giatu. antzekoa, Navegatu. Sartua! Navigatu, zuzena baitzen hori. Eta biko bizikleta, Joseba? Tandema. Tandema, hori zen. Joseba bai sufriten dauela hemen, Zita ere. Baina tandem ona osatu duzuen, hola bai. 60 puntu denera. Osondo, German Aimar, komeni puntuak biltzi, Nordu maira. Ni. Aimar, hartu leko mesedez. Bortxe, venga. Bion arteko konexio hori beharko dugu. Biologoen artekoa. Tipi-tapa. Itz eskutuak asmatzeko denpora. Paso. Bromak, Algarak. bordea, Lehorra. intza, Saria. animalia, Astoa. paso. Berdela, Bota, Germán? Osasuntxua. rima, Ergela. paso. Paso. Eliza, Apaiza. infernura, Deabrua. Bota? San, zerbait? Horri. Zer zenuen, gogoan, Germán? Pekatua. Pekatua, horregatik bai, Mar, Bazan. zuk esan, bota edo dena delakoa, erronda eman berari, eta ea erantzuten zuen, lastima, berdela, txitxarroa, Jose Miguelen Jose batela. Miguelen batelean hortxe aritzen ziren eta antza, intza izeneko lagun baduze oso ironikoa dena edo. bai, Bai, bueno, besarkada ironiko bat, berari. bai. Eta punturik ez, tamalez, taula horretan. Triboren berbek erabakiko dute markagailuak onela ditugulako. 170 puntu bildu dituzte ondarruko markagailuan. Azkoitian berreun, 120 Legazpia Donostian. Erabaki horrak berbak. Lehenengo taula, aritz, zeu hasi, erantzuten, denpora. Ipurtarina arratian. Tardaxa, Geztia, tragaza, gainezka bete, kankarrikatu, eria, gaixoa. saroia, Ipurtarina arratian. Tragaza. Iraitz. Ipurtarina arratian. dardaxa, Geztia, tragaza, gainezka bete, kankarrikatu, eria, gaixoa. minontzia, Burugogorra,
Erokaskailua. Korta. Saroia. Korta eta iraitze. WhatsAppa. Hori baita zuen taldearen izena. Eta taldean ere txalokari dira, eh? 5 zuzen emanda 50 puntu. Bueno, bidea argitzen Azkoitiarrek, eta bigarren tabla beste hauek hasi. Guazen iraitz, denpora. Bisigua, ziburun. Arrozela. Marmarka. Arrantza. Bisigua, ziburun. Arrozela, Marmarka. ekinean, Txepela, gatzgabea. epelontzia, Pagatu. bakatu, Zauritu. kolpatu, Ondatu. arrazatu, Negar zaratatxua. arrantza. Opa. Josebak ere hori egin baitu. Azkoitian esango litzateke moduan, arrazatu. Taula guztia, 1 puntu, bikote! Arrazatu. Oso ondo, txistea zen, eh? Hola esaten duzu, ez? Ondo, eh? Arrazatu, ez? Gozatzen ari dira. Ari dira kontuak eta egiten. Ja, sailkatu zarete, ez zuek lasai, eh? Kerman, Aimar, 3. taula. Asmatu behar duzue puntuak behintzet, berton geratu behar dira. Bai? A ber. Guazen, Kerman, denpora. Zorrota da, Baigorrin. Burrusta. Gatzgabea, pertsona motela, Otxandion. Amoroski. Zorrota da, Baigorrin. Burrusta. Gatzgabea, pertsona motela, Otxandion. Lala. Oinutxik. Uxuki. Aritz? Zorrota da, Baigorrin. Burrusta. Gatzgabea, pertsona motela, Otxandion. Lala. Oinutxik. Hortozik. Erraz. Aize. Maitasunez. Amoroski. Sarri. Usuki. Malesia, azterikeria. Piluzkeria. Venga. Eta ja, etzegoen puntu beharrik, baina badez bada aritzek oso ondo taula guztia osatu eta beste 100 markagailura. Eta dela geratu dira markagailuak, 250 puntu. Aritzek eta Joseba kontarroan, Iraitzek eta Joseba 250 Azkoitian. Kerman Aimarren 20 punturekin. Legazia Donostian. Kerman Aimar! Gure bi biologo finak. Bueno. Finak? Zue, lanean ere fina aritu zarete, besteak fintxeago. Akaso, eta horrek erabaki du, horrek irauli du markagailua. Gaur iritsi eta gaur amaitu. Pozik zaudete dena den? Ah, bai. Bai, ez da? Bai. Horrenik ere gauza asko baitaude bizitzeko. 1000 luzeko abentura pasa dugu. Hortik aurrera, Kerman, Mexikora Erasmusa. Nora, zehazki? Hiriburua, Ciudad de México. Ondo. Oh, ze Eta ondo. Aimar ez dakit ze dirurekin, baina bisitan joango da. Bai, igual bai. Bai, ez da? Lortzen badet, Ondo. de cabeza. Intza ere gonbidatu, ironikoki, eta Juan biak elkarrekin. Eta Lana ikaragarria da. oraindik ere erabakitzeko biologo zertan ariko zarete, baina ariko zarete. Bai. Bai, ez da? Eskerrik asko etortzea. Hola, Arria, ba, bikote! Zuei. Mila esker! Eta bigarren fasera salto egin aurretik. Biluzen eta bidaia kontuak aipatu Bai. baititugu. Bidaia egingo dugu kasu honetan Senegalera, bertatik argazki bat bidali baitigu Teresa Bilbaok. Antxe Senegaleko kaletan barrena denda batetik bestera zebilela. Antxe non topatzen duen bere abizena duen denda bat. Bilbao Butik izeneko denda hain zuzen Senegalen. Zakin nortasun agiria sartuta edo hartuta sartu oten dendara eta erakutsi. Begira, hau nire denda, nire butika, nola baita, ezta? Teresa, babejon daizula, eta Senegaleko dendariei, txalo gero, bat bezez! Bilbao Butik! Esaten baita, bilbotarrak mundukoa direla, eta bar... Ez nahi dauen lekun sortzen ga. Jaiotzen direla. Ondarrutarrak ere bai? Ni bilbotarra nahi, berez. Kontuz. Bai. Nira zurton jaso nitxame, bai. Kontuz, ulertu ditugu gauz asko orain. Bigarren faseragoaz, zerotik hasiko gara. Joseba Aritz. Oin esaten bilbatarratiela ganera. Ez, ondarrutarra. Vale, Ah, vale. kontuz. Ni 27 urte. Eta izan bai? urte, Bilbon ona bizitzen. Ta. Bilbon numetan. Bai. Ondo, ondo. Azte buruk eta ondarro nudak. Baina balantza garriz gero, Bilbo Ondarru? Ondarru, hori izan. ja. Baina on ja bizi guzti dana ondarrun ja. Betiko, ja. Ja, ez da. Oso ondo. Iraitz eta Joseba, Bilbon jaizo,
Donostin. Urruti. Donostin. Derbia hemen, Erne? Bueno, bigarren fasea sailkatuta, zemuz? Ondo. Ondo, eroso danak. Ondarrun betiko, milutzen ere, bai, betiko? Akaso, martxa honetan jarraituz gero? Txarra, Definizioak, guazen puntu bila. Aritz, lehenbiziko zuretzat, demora. Zagarrategian falta ezin den jakia. Zuleta. Boi, egitekoa den lan bat azaltzen duen idazkia. Bai, idazki bat, egin beharreko zerbait azaltzen duena. Proiektua. Bai, mendian ugari den landarea, iratzea. Garia. Edo? Garea. Ez? Gurea. Ez? Bota? Garie. Ez da, ez? Oso antzekoa. Garia, garoa. Garoa, esan duzu, garoa, bai. Bai. Zuhaitz izena duen Nafarroako udalerria. Zerra. Ikain. George Clooneyk famatu egin zuen. George Clooney. What else? Eko pista hona egia zan. Jazin dizu gehiago lan du. Sí, Bai motel. Kapsula. Elikagai lehorrez eratutako abereen bazka. Inudia. Ez. Pentsua. Pentsua. Pentsuri ez da sartu. Lau, kresela eta garoa, txamina irra. Claro. Arran ondo ondarru zan. Baina mendiko lori, bai, idatzi bai. Bitu. Venga, lau, 40 puntu hau pasue. Idatz, Joseba. Bueno, ez dute iluzatu soka, A ver. Bilbo Donostia derbia gogoan izan, Non jaio, ea puntu gehiago nor biltzen dituen, lehenbizikoa Iraitz. Zuretzat, demora. Zaldiaren ibileretako bat. Trotea. Edo? Euskaraz. Euskaraz nola esaten da? Torsea. Trotea. Trosta. Trosta. Zaldiarekin egiten diren kirolen multzoa. Ipika. Bikain. Asko ibiltzen dena edo ibiltzen zalea dena. Ibiltzalea. Eta hor sartzeko moduan. Ibiltaria. Ibiltaria, bikain. Ikuskizun handietan jendea bertan esertzen da. Armaia. Oso ondo. Euskal etxeetan ikas daitekeena. Janaria. Eta sartzen, Dantza. dantza, hori bai. Plazetan egin ohi den dantza. Erromeria. Ondo, erromerian asko dantzatu ondoren sentitzen duzuna. Nekea. Bai, baina nola esan da? Adura. Atildura. Kidura. Ondo. Bost, 50 puntu, ondo. Bala inizale, Bai, ez da. Erromeri zale. Baina ez da akitzen gainera, Ez. Nago akitzen da erromeria. Ilaski akitu, baina. Benetan. Ondo, eroglifikoak. Aritz eta Joseba, erogliok utzi digu postit bat, mailan. Esaten, lanien jarriko zaituztela. Bai, gaur bereziki. Alan gauza erreza baino, ariketak eta eragiketak egiten unero. Guau. Venga, Ez ba. venga, bai, venga, buru astindu danok. Lehenengo eroglifikoa denpora. Andre horrek badu. Bai, segi. Eskar. Bai, Eskarmentua. vale. Erto. Botoia. Botoia. Eskar eta men. Eta ta, eta taren barruen u, eskarmentua. Osondo. Vale. Bilbotarrak esan ez. Hau altzen ba, eroglio. Hau altzen. Ia. Kontuz. Bigarren eroglifikoa denpora. Zein da bere espezializazioa? Atrila, atria. Bai. Atria. Zein da bere espezializazioa? Geometria. Ez, nor da? Zein hori, ez da izeinan, ingelesara. Britney Spears ez da. Zein Nor hori. da? Britney. Ez. Zein joa. Ez da izeinan. Oh, Geometria. Spice Girls. jaizkelzetako bat. Victoria, ero. Gary Halliwell. Gary Gary. It's raining man, aleluia. Vale. Gary, Geriatria, o. geriatria. Ai, eroglio. Geri eta Bai. atrilari eleken dute, atria, geriatria. Vale. Hau zen, ariketa zaila hau izango zen. Bai, hau gatxezan, Orduen ez zutik galdetuko Spice Girlsetatik zuen gustukoena zein zen. Guanabi. Kantua bai, Bera. baina nor. Bera, gero Bera. honek gaina bakarkata ondo. Bai, Amau. ondo. Venga, hirugarrena. Azartu barik, denpora.
Bihar hasiko da match. Bilketa. Bai. Guau. Bai. Bilketa. Bi hilketa. Hortxe bi hilotz ikusten genituen, eta bi hilketa, bilketa. Oso ondo. Hori ere ofizioa baita, Gorpuak horrela inguratzea tizaz zeut galtzen ari dela. Beraz, berreskuratu ezagun hori. Punto bezala, 6, 2, 60! Arte derrak ikasi eta gero, venga, horretan egiten du lan. Bueno, lan egin barra, zerbaitetan. Ederto, Iraitz eta Joseba, A ber. eroglio ez duzu ezagutzen. Egin behar da meritu asko, Bai. eroglio etortzeko. Margarren proba, hermano. Bai. Zuekin hainbesteko lehiarik ere zauka, hori zuen alde. Baina, Joseba konto da, 10. programan Hortik aurrera, ja, bere errespetua irabazten da, Diren bai. esaten. Venga, Iraitz, Joseba egin merituek. Aurra. Lehenengo eroglifikoa denpora. Noren diskoa erosiko duzu? Behi, Vale. piztu, Ez? itzali, Ez? Bestera batera? amatatu. Ez? Behi onena. A ber? Behi onena. Bai? Onena. Beion? Behion zerena. Bai. Guau, Beion eta hor askotan agertzen die. Beion eta ze erena. Beion zerena. Oso ondo. iraitz, zuere DJ-a? Ez. Ez. DJ-a, Joseba bagarrik hemen. Bai, Beion zaren kantuak eta? bai, Bai, ez da. bai. Por cierto, ongo bai xakun eta zapatun, dakat bai xakun Bilboko aldezarrin. Bai, zazpikatun eta zapatun kamia espego jasetan, ekainak 3. Guau. Oso ondo. Badakizue, izen artistikoa nola baitzen? Die Yusef. Txalo, bero bat. Ondo. Patrozinatutako tarteoa Kontuz, gota gero. hori da. Bigarren eroglifikoa, guazten denpora. Errepikatuko dizut? Hasi irakurten. Iben, Ez. Behin. Bestera batera, bale. behin eta berriz. Bale. Oso ondo. Behin etaren ikurra, behin eta berreketa iz. Oso ondo, behin eta berriz. Zuek ere ari zarete eroglio pixkanaka konkistatzen. Ondo. So fin. Benga hirugarrena be bai, guazen denpora. Ongarri gisa erabiltzen da, Komposta. bale? Barbi eta Ken, mutilagun esatera ninduan, baina Keni buruz beste gauza batzuk entzuten dira. Bai? Bai. Ez duten barbizalea? Lagun handiak ez dute diren. Ahí ba. Bai, Ken Ja. orduen kon eta posta, konposta? Kenek akaso nahiago duela kon Bai. Barbie baino, ez da? Bai, bai. Bueno, dena dela. Bai. Irutik iru. 80 puntu! Bai, Ken eta kon, bai, Ia ba! Ken eta Robin. Ken eta Robin. Zurrumurru hori da. Aze bikotea. Zuek, induzketarako prest? Bai. Bai, ez da? Familduzeko eskua eta lehenbiziko esaldia aritz. Joseba, zuena da. Hauxe anuntziatua Xabier Usabiagak, txirrindularitzaren erregeak, esana. Gauza asko eta oso dotore esan izan baititu Usabiagak. Bai. Esaldi horietako bat hortxe ezkutatuta daukaguna. Az gaitezen lanean. Zein koloretako jertxea darama Doraemoneko erraldoik, laranja edo berdea? Laranja. Ai! Bokala, azteko, bat. Ikur gehiago. Ordenagailuko teklatuan zein letra ageri da F izkiaren eskuinaldean? G edo D? Bota? D. Ez. G zen erantzun zuzena, Iraitz Joseba. Zein letra ageri da teklatuan Ixa izkiaren eskuinaldean? Z edo C? Zeta. Informatika kontuak eta Dano katzamarrekin. alde batera utzita. Hirugarren erronda, Aritz Joseba. Zein da Italiaren batasunaren alde sortu zen mugimendua? Quattrocentoa edo Risorgimentoa? Risorgimento. Oso ondo. T, letra, agertu da. Aurrera ingo du. Zer ageri da berritxarraken infrasoinuak diskoko azalean? Kabia edo bozgorailua? Adia bat. Burunero, ez? Ai. Z, Xabier Usabiagak esana. Eskerrak zuri, Xabier. Hortxe ezkutatutako esaldia. 5. erronda. Zein musika tresna jotzeko behar dituzu 3 pentagramako partiturak? Fagota edo organoa? Organoa. Bikain. bokalak. Kasu honetan.
Pentsatzeko bestalde, txirrindularitza emankizun batean botatako adierazpena dela. Hementxe ezkutatuta dagoena. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Zein birika da handiagoa, ezkerra edo eskuina? Eskuineku handixagoa. Ondo aztertu da, Ikai. Eze. Lehenengo bi berbak, bai. irakurtzeko moduan? Bi bikoteak ere oso erne. Hirugarrena eta be, Iraitz bai? eta Joseba ere. Askatu nahi duzu, bikote? Ondiokan ez. Ba, hurrengo ronda beraz. Non dago itsasondarearen Albaola fundazioa, Pasaian edo Zumaian? Pasaian. Bai. Zazpigarren erronda zen hau. Beste 3 ditugu aurretik. 8. salto, ondarru? Edo askatu egingo duzu, Egingo. Ia ba. Gau argi. Zein ugarte da handiagoa? Ibiza edo Menorca? Menorca. Bai. Epa, Txuka polita. irakurtzen hasi gara Bai. ez erraz? Ezkutatuta baino askatuago daukagu ja esaldia. Erne denak ere. Aritz Joseba, askatu nahi duzu, Hau dau, indusketa lan bete-betean, bikotea. Aurrera ingo dugu? Bai. Presiñoi. Zein izaki mitologiko lotzen da gaizkiarekin? Atarrabi edo Mikelatx? Mikelatz. Bai! Ele. Eta honen bestez. Bueno, argi esaldia, zalantzaren bat, laugarren hitzarekin, bereziki. Azken erronda 10. besterik ez da geratzen. Askatu nahi duzu, Segingo, porque... Ja ba. Ez da gau argi. Azken erronda. Zeinek erabiltzen du muturra erasorako, ezpata arrainak edo tukanak? Muturra. Tukana. Mierda, parkatu. Ezpata arraina zen. Iraiz Joseba. Hauetako zeinek ez du hortzik, karibuak edo hartz inurri jaleak? Hartzin urri jaleak. Horixe, muturrarekin aritzen baita. Iraitz Joseba, N bat agertzen da eta aukera. Saiatu, nor saiatuko da esaldi askatzen? Lehenengo pentsau, segundu bat. Bai, segundu bat, 2, eta 3, Xabier Usabiagaren esaldi bat hemen ezkutatuta. Ozen eta argi, saiatu mesedez. Eltzea sutan dagoela, alboratzen da eta saia daitezela. Zuzena da? Ez da zuzena. Alboratzen ez. Probatzen. Eltzea sutan dagoela probatzen da. Eta saia daitezela, saiatu dira eta txalo bero bat, zikiera. Alboratzen erako letra bat gehiago, Bai, genuen. hori. Bueno, ondo, saiatuta. Ze, Joseba? Ez, pentsaten genuen probatzen. Bai, Baina igual erderakadi, Hor zarete oso bilbotarrak zuek, bai, horrelako adierazpenetan. Bagenekien, baina ez dugu saiatu nahi izan. Tira, bigarren komodin bat ere. Baina tukanari... Tukanari bai, Hori zan galdera trampa. Bai, Claro. eta erori zarete. Bai. Gure ezpatan, bigarren esaldia, Iraiz Joseba, duena da eskua, eta anuntziatua, lehenoko bide beretik. Usabiagak aurtengo turrean ere utziko dizkigu apuntatzeko moduko esaldiak. Alegia, perla askotariko bat, aurreko bezalaxekoa. Usabiagak esana hemen. Ia ba. Arrainek begiak itxi ditzakete, egia gezurra. Egia? Gezurra da! Aritz Joseba, arrainek lo egiten dute, egia edo gezurra. Egia. Bai. Begiak zabalik egiten dutelo. Venga, hi! Aurrera. Nola du izena, Joaldunen kapela ikonikoak, isipua edo txuntxurroa? Isipua. Ez, txuntxurroa da. Berriz ere zuena da eskua, Joseba. Nola dute izena Joaldunek bizkarrean eramaten dituzten zintzarri edo joareek, pulumpa, karrampa? Karrampa? Ezpa. Bi ikurroiekin jarrai.
Aritz Joseba, zein da euskal gaita? Xirolarrua edo zarrabetea? Zarrabetea. Hau da, hau. Zein da txalapartaren antzeko metalezko instrumentua? Sunprinua edo tobera? Obera? Hori bai. Lortu dugu, B, letra askatzea. Hirugarren errondara salto. Laugarren erabarkatu. Zerk kentzen dio kafeari kafeina? Ur beroak edo aire beroak? Ur beroa. Bai. Abai? R. Disolbatu. Antza? Bai, iraiz, bazenekien gainera. Aritzen zara horretan ere, arroza egiteaz gain. Beste 3. Bosgarren erronda, zenbat puntu ditu, gidabaimena iaz atera zuen pertsonak, 12 edo 8. 8. Oso ondo. O. Ari zarete, puntuak bilatzen. Oraindik esaldia ez dago oso argi, beraz, aurrera ingo dugu. Kafeaz gain, beste zein osagai du kafe amerikarrak, ura edo brandia? Ura. Bai. N. Xabier Usabiagaren esaldi bat, altxorretako bat, hemen txezkutatuta. Nahiko biluztik, oraindik, saldia. Zurrumurru batzuk eta askatu nahi duzu iraitz? Ez, pare bat hitz bakarrik. Ja. Zein aintziratik pasatzen da Kaledoniako ubidea, Nes edo Lomond? Nes? Yes. Bokala. Behar zuen horrek eta bokala da. A. Irakurtzen ditugu berro bai. batzuk. Ondo aurreratuta. Beste 3 erronda, geratzen dira. Askatu nahi duzu, Ez. 8. beraz. Zein margolari nabarmendu zen balet dantzariak marrazteagatik? Amedes Modigliani edo Edgar Degas? Degas? Ai, Degasen kuadro zoragarriak. Modigliani be bai. L. ale. Bikote, induzketan oraindik ere Bai, segi. segi egingo dugu lanean. Nola du izena Zipi eta Zape bikien amak, Jaimita edo Alfonsina? Alfonsina? Errebotea ondarru, bietako zein anaia da hile horia, Zipi edo Zape? Zape. Ez! What, you? Zipi! 10. eta azken erronda eta ikur hauek aurreko errondakoak mantenduko dira askatze dituzuen arte. Iraiz Joseba, non itxasoratzen da Ganges ibaia, Bangladesen edo Indian? India? Itxasoratu igual, ja. Ia ba, azken aukera ondarru. Zeinek ditu bere banderan, Irlandaren banderako kolore berberak, Indiak edo Iranek? Indiak. Bai! T bat agertu da. Zeozetarako baliogarria izan daiteke, baina ez daukagu. Aukerarik, letra gehiago askatzeko. 10. eta azken erronda hause, beraz, saiatu. Biak ari zarete orain, bietako nor saiatuko da esaldi askatzen? Azkanara, ez? Bai. Bai, Bai, hau, esterik. Bai. Nik gustu. Venga. Joseba, Bai. ia ba. Arrobia ez da. Orduan da. Arrobia landu, arribitxia leundu, eta gero garaipena. Bai, zer? Orain arte ondo zoaz. Aritz, ondo zuez. Azkena, Garaipena, zer? Zer bai behar dugu? kopatu. Kopatu! Ez da. Kopatu! Oh! Gozatu! Egi behar da garaipena! Venga, txalo bat aupazuek! Venga, oso ondo! Oso ondo. Kopatu, egia Usabiak hitz asko oparitzen dituela, kopatu izan ziteken horietako bat. Horatuko bazen baina erreuan ez intzat. Gozatu. Oso ondo, oso ondo. Interesgarria benetan, eta sokatira ere ala dator, komodinik gabe, ondarru 200 puntu, Azkoitian 210. Guazen! Zare barik, sokatirara. Aritz, Joseba. Venga, konzentratuta, finalerako pasean, jokoan, guazen denpora. Xakean, zein pieza mugitu daiteke L-ean? Aldia. Bai, Iraitz, Joseba, zegoen txanda, denpora.
euskera salbu ikusi arte, zer etzuela moztuko idatzi zuen Gabriel Arestik? Pizarra. Osondo? Aritz eta Joseba denpora. Azaroko zenbat garren ostegunan ospatzen dute Estatu Batuetan esker emate eguna. Lehenengoa. Lau. Zein herrialdetan sortu zen karaokea? Japonian. Bai. Iraitz eta Joseba denpora. Zein hiritako liburutegia suntxitu zuen sutea gogoratzen du liburutegien nazioarteko egunak? Alemania. Rajebo izan zen. Zein ingurunetan egiten den txirrindularitza da BTT-a? Mendian. Bai. No. BTT, mountain bike, guere alaxari gara, aldapan gora eta bera. Erori gabe momentuz, baina eutxi puntuei. Ondarru, zuen txanda. Aritz, Joseba denpora. Zein da Katalunian ofiziala den hirugarren hizkuntza katalanarekin eta gaztelerarekin? Aranesa. Bai. Iraitz, Joseba denpora. Zer izan zen, Zuaitz Gurrutxaga aurkezle eta humoregile izan aurretik? Futbolaria. Bai. Aritz, Joseba denpora. Zein adierazpen artistikotan gailendu zen Mentxugal? Dantzaz. Pintura, margolaria. Zein jolasetan osatu behar da irudi bat piezak elkartuta? Ionari. Puzlean, Nafarroa berako zein herritan dago Etxauzia, Jauregia? Donibane Garazin. Baigorri, zein alderdi dago agintean Txinako Herri Errepublikan? Alderdi komunista. Bai. Zoratiraren puzlea osatzen ari gara. Iraitz, Joseba, aurre hartuta. Nabarmen momentuz, da 4 puntuko aldea, 51 segundo oraindik beraz. Erne. Guazen mutilek denpora. Zein da Baztango herririk populatuena? Elizondo. Elizondo, osondo. Aritz, Joseba denpora. Zein da Ukrainako hiriburua? Kiev. Bai. Iraitz, Joseba denpora. Gipuzkoako zein herritan dago Itzurun hondartza? Zumaia. Osondo. Aritz, Joseba denpora. Dadoa botata, zein da aterako zaizun zenbakirik handiena? 6. Bai. Iraitz eta Joseba denpora. Zein hiriburutan dago Gazteztena aretoa? Donostia. Bai. Aritz, Joseba denpora. Zein taldeka abesten du elektrizitatea kantua? Maizek. Bai. Iraitz, Joseba zegoen txanda denpora. Nola du izena Jose Miguel Barandiaranen Ataungo etxeak? Paso. Sara, zein arkitektok eraiki zituen Donostian Kursaleko kuboak? Moneo. Rafael Moneok. Aritz, Joseba denpora. Zer da Danele Sarri Ugarte idazlea izateaz gain? Itzultzailea. Bai. Iraitz, Joseba zegoen txanda denpora. Zer dira babarrunekin ateratzen diren gehigarriak? Indiak. Sakramentuak. Zein herrialdek du kostalde kilometro gehien? Munduan. Rusia. Kanadak. Zein herrialdetako emakumeek jazten dute sari arropa tradizionala? India. Bai. Eta... Hau sokatira! Azken segundotar arte ez baita ezer erabaki. Baina azken puntu sorta galduta. Ondarru txapeldu 218 punturekin. Iraitz, Joseba, zuek ere oso fin gaur, 182. Oso ondo. Baina oso ariketa ona, Gauzatxu eta asko gustatzen zaidan emiluzen. Euren arteko laguntxuek egiten dienien. Eta euren arteko, bagirona, haupazuek, Iraitz eta Joseba, zorionok emoten bestieri. Haupazuek, zegoen zain urrengun bebai, haupa mutilek, Ondarrutarrak nagusi! Beste behin miluzen, 13 saio, Marka guztiak hautsita, marka 11 saioko iraupena amaitzegoen, zuek ja 13 badara matzazue, 14 ere salto egingo duzue. Akaso, zakua irabazita? Espero baiet. Ikusiko dugu. Momentuz, sokatiran, sailkatu gara 218 punturekin. Ze katxondeo dago, ba. Eza konfianza dago, 13 saiota gero. 218 puntu, denera, Erne, 2.182 euro irabazitu. Txalo bero bat horri bat. Patxada eta eraikin berri bat erostoko moduan, ja. Ez horretarako zakua. Ze zakuan. Jokoan ditugu, 10.276 euro. 10.000 euro zakuan, ederto. Apurtxo eta hartuko gara geube bai. Baiza? Tolosa arrazu, Bermiotarrani, zupadakizu Tolosa izan zela Gipuzkoako hiriburua sasoi baten. Ze, hace sasoia. Bermio bai Bizkaiko hiriburua sasoi baten. Tradizio handia duen herria eta mende asko. Herri batzun kasu ez da hori, anexioak egoten die eta desanexioak bebai. Herrien arteko anexioa osoikoa izan da gure historian zehar. Azken aldizen desanexio batzuk ere, ikusi ditugu eta bizi izan ditugu, ezta? Zakuaren bila gaur, eremuak, adi?
19. mendea, 20. mendea eta 21. mendea. Ondoren azalduko diren herriak noiz desanexionatu ziren asmatu beharko duzue. Hau da, udal propioa, zein mendetan eratu zuten. 1 segundo, sorte hon, denpora. Burlata. Udal propioa ze mendetan, 19, 20, 21. Meretzi hori da, ez? Ez hori. Hau da. Hori da. Mexiko. Hori da 19 bai. Zer ez. Bale, jazta. Bai. Berastegi. Aizarma Zabal. Alonso Tegi. Bai. Lezo. Pasai, lezoa, pregunta trampire. Pasai lezo deitxu xatza bazko, pardon, pasai txu xagoza. Mendaro. Mendaro gu jaixo aurretik, oza... Bai, 19. igual. Mendaro, bla. Dano txokolatzitik ez. Bai. Daro 19, venga. Ziortza Bolibar. Eta batero gehi. Hau, urrin da ba. Nik esan honeban, 20, baina ez urte gexei. Oza, 19 fijo ez ez. 20 esan honeban. Tala etxen du. Vale. 20. Ez da, denpora gexei, baina. Hortxe, denpora. Gatxe. Berastegi. 19. mendean kokatu dugu. Ordutik, udal propioa. Zuzena da? Berastegi eta helduain elkartuta baitzeuden 1858an desanexionatu ziren arte. Bizkaian, Alonso Tegi, Barakaldo. Ondoan, 20. mendea zuzena da? Bai, eta denetik izan da historian, 88 arte, 1888 arte herri independentea izan baitzen. Gero, mende batez Barakaldori lotuta egon eta 1991an lortu zuen herritartasuna. Ziortza Bolibar. Orain gutxi esan dugu. Markinarekin lotuta. Bai, ez asko, baina hoxe, 1900 o 2000 eta... 23 urte, 21. mendea zizena. Ez da asko. 20. mendea zuzena da, Ziortza Bolibar? 21. mendean, 2004an desanexioa eta 2005an ja udala, Burlata eta Mendaro 20. mendean Aizarma Zabal eta Lezo, 19. mendetik udal. Aitortu dute, gatxe, bueno, bala izan da, baina 2192 euro irabazita eta miluzetik desanexionatu gabe oraindik. Roman gehiago, bikote! Hau batzuek, etxekuek, mila esker berro bat jarren, mucho